cual pájaros contrahechos, nos balanceamos. Zuriek ekintzen aurka bezala, gure adarretan kolukatzen gara plastikozko ontzia esku batean eta lumadun orrazea bestean. Pixkanaka egon nintzen, kontuz, ahal bezain kontu. A diferencia de muchas de las otras mujeres del pelotón de trabajo, mis movimientos eran a menudo demasiado bruscos. Me faltaban esa delicada motricidad y ligereza exigidas. Yo no estaba hecha para eso. Y sin embargo tenía que estar allí 12 horas al día. Los árboles tenían ya una veintena de años. Las ramas, frágiles como el cristal fino, crujían bajo nuestro peso. Yo me doblaba con cuidado. Había que evitar dañar el árbol. Coloqué la pierna derecha sobre una rama aún más alta, luego la izquierda. Por fin encontré una postura de trabajo segura, incómoda, pero estable. Desde allí alcanzaría hasta las flores de más arriba. El pequeño recipiente de plástico estaba lleno de ligerísimo oro, pesado con precisión y repartido entre todas nosotras al comienzo de la jornada laboral exactamente la misma cantidad para cada una. De un modo ingrávido, intentaba llevar cantidades invisibles desde el recipiente hasta los árboles. Cada flor tenía que ser polinizada con el minúsculo cepillo de plumas de gallina, fabricado tras una investigación justo para ese fin. Ninguna pluma artificial había mostrado ser ni la mitad de eficaz. Se había probado una y otra vez porque no teníamos prisa. En nuestro distrito, la tradición tenía más de 100 años. Aquí, las abejas habían desaparecido ya en la década de 1980, mucho antes del colapso. Las mataron los insecticidas. Unos años más tarde, cuando estos dejaron de emplearse, las abejas volvieron, pero para entonces ya se había puesto en marcha la polinización manual. Los resultados mejoraron, aunque requería una gran cantidad de personas, muchísimas manos. Y entonces, cuando se produjo el colapso, mi distrito tenía una ventaja en competencia. A nosotros nos había resultado rentable ser los que más contaminaban. Éramos un país pionero en contaminación, razón por la que nos convertimos en un país pionero en polinización manual. Una paradoja nos había salvado. Fragmento de Historia de las abejas de la autora Maya Lunde. Como otros muchos hombres, Isaac Sellanra, protagonista de la novela Knut Hamsun, La bendición de la tierra, pasaba sus mejores momentos en el bosque. Para anticiparnos a las sospechas de machismo, Inger, la esposa de Isaac, no se le quedaba mirando porque fuera vaga o estuviese fascinada ante un hombretón con su hacha. Hamsun lo escribió de esta manera porque Isaac no podía alegrarse de los trabajos que nadie valorase o viese. ¡Ay del hombre que corte leña solo para sí mismo! Es una sensación inigualable, la de salir al bosque cuando la nieve aún tiñe la tierra alrededor de los árboles y se respira un aire primaveral frío y sutil. Librarse de la mochila, llenar de gasolina una fiel motosierra y comenzar la faena. Al principio, con delicadeza, sacando los árboles pequeños para facilitar el acceso a los grandes. Acercarse al primer placer del año, uno de esos abedules altos que ha estado lo suficientemente pegado a sus vecinos como para abrirse paso hacia la luz, de tal manera que emerge esbelto y blanco. Arrancar la sierra, aproximarla al tronco y escuchar el zumbido que atraviesa el aire cuando el árbol cae en la dirección correcta. Suspender el gorgoteo del motor de 2 tiempos. Levantar la visera del casco y dejarte invadir por el silencio, mientras todo vuelve a su sitio. Y observar el árbol talado, que cuando llegue el invierno te proporcionará luz y calor.
La naturaleza es dadivosa en muchos sentidos y los esfuerzos del leñador siempre tienen premio. A diferencia del pescador, el cazador o el recolector de bayas, él tiene garantizado que su esfuerzo dará frutos. Cortar leña es un trabajo auténtico, que se puede hacer con otros, y muy pocas tareas muestran resultados de un modo tan inmediato. Apenas existe una deuda más grande que la que tiene la humanidad con los árboles. Y el hecho de convertirlos en calor supone un contacto con la naturaleza que fue importante para nuestros antepasados. Todo árbol vale su peso en kilovatios. Incluso la ramita más pequeña y miserable se puede aprovechar. Es como recoger calderilla. Suficientes monedas de 5 céntimos hacen un billete de 10 euros y se agradece la sensación de no desechar nada. Incluso el tronco de un abeto enano y ralo será bienvenido cuando la hoja del calendario salte a enero, el termómetro muestre 26 grados bajo cero y el detergente líquido del lavaplatos sea una masa viscosa en la botella. Fragmento de El libro de la madera, una vida en los bosques, del autor Lars Mittin, que recibimos hoy con nosotros en el escenario, junto con Maia Lunde y en conversación con Idoia Jauregui. Txalo bero bat. Eskerrik asko Itziar Ituño bere ahotsean Lars Mittin eta Maia Lunderen testuak entzutea bizitza berezia hartu dutela esango nuke. Beraz, mila esker Itziar. Mila esker guztioi hemen izateagatik, ongi etorri. Gutun zuriak bigarren eguna du eta bigarren egun honetan gutun zuriak gorantza egingo du. Norbeiara, o norbeiak berantza egingo du, hementxe dauzkagu bi idazle haundi hauek, Lars Mittin eta jara Maia Lunde. Eurekin hitz egingo dugu, badakizue aurten gutun zuriak naturarekin daukala harreman berezia, eta idazle hauek literaturarekin noski, baina naturarekin zerbait berezia daukate, idatzi dituzten liburuak izugarrizko arrakasta izan dute, itzuliak izan dira hainbat hizkuntzatara eta iritsi diren tokira, iritsi direla ere, salmentak ugariak izan dira. Beraz, natura eta literaturari buruz hitz egiteko benetan egokiak direla. Arratsaldeon, ongi etorrik beroena zuentzat guk, kuet, ¿lo he dicho bien? Arratsaldeon, arratsaldeon de nuevo, Gugluet in noruego, a estos dos grandes escritores que nos van a acompañar hoy, que nos... Ongi etorria eman diet norbegieraz, bidaz labei haiek azalduko digute zergatik denen garrantzitsua natura haien bizitzan eta batez ere haien literaturan. Eta galdetzen hasi behar bagara, jakin nahiko genuke. Atzo hemen entzu genuen espeziaren amaierari buruz, ezta? Eta askotan, badirudi espeziaren amaiera hitz egiten dugunen gizekiei soilik egiten digula referentzia, baina planetan espeziak gehiago daude, eta agian ez dira gizakiarekin batera desagertuko, agian bizirango dute beste espeziek. Zuek animaliak jarri dituzue lehenengo mailan edo garrantzia gehiago eman diezue, erleak, landareak, zergatik erabaki duzue gizakia bigarren plano batean uztea? Well, for me, the history of bees started when I saw a documentary. Niretzat, La historia de las abejas liburua, dokumental bat ikusi nuenean hasi zen. Dokumental horretan esaten zuten mundu osoan zehar desagertzen ari direla, eta konturatu nintzen zein garrantzitsuak diren guretzat, izan ere erle gabe ezingo genituzke lorea polinizatu, eta ez genuke izango ez frutarik eta ez barazkirik. Niretzat benetan beldurgarria izan zen, eta aldi berean liluragarria iruditu zitzaidan.
Eta benetan erleontzien mundua interesgarria iruditu zitzaidan, eta horregatik esan nuen, idatzi behar nuela liburu bat erlei buruz, eta haiek dira funtsa, baina berez pertsonen harremanak dira funtsa, benetan. Eta batez ere lantzen ditut gurasoen eta seme-alaben arteko harremanak. Nire liburuak badira naturarekin harreman estua duten pertsonen erretratu modukoak. Izan daitezke baserri batean daudenak, baso batean daudenak. Eta gustatzen zait ez fikziozko liburuetan nola landu daiteken ere eleberri batean lantzen den eduki emozional hori. Izan ere, imagina dezakezu, gaitasun horiek izan ditzakezula bizirauteko, adibidez Sobre la Madera liburuan, Libro de la Madera liburuan naturan bizirauten duzula, imaginatu dezakezu, irakurlea inguru horretara eramaten da, eta ikasteko grina sartzen zaizu, ezta? Baita ere, uste dut horregatik dela inindartsua Maiaren obra, naturaren garrantzia asko azpimarratzen duelako. Eta agian eleberria ez balitz, ez lukea enbesteko inpaktua izango familiekin, eta lotutago, eta horrek beti oihartzun handiagoa lortzen du. Bi idazteko modu daude. Baina, mezua berbera izan daiteke, ez da? Fikzioa eta ez fikzioa. Eta uste dut literatura denak izan dezakeela horrelako indarra, mezuen garrantzitsuak larazteko. Maiarena eleberri bat da, erleak protagonista dituena. Historia las abejas liburua da Maiarena, eta zurea El libro de la madera. Eta bada eskuliburu bat, ez da, esan dezagun eskuliburu bat. Nola moztu zura, noiz moztu, baita ere esaten da zein diren zura eta sua hobekien aprobetxatzeko tximinirik onenak. Horrelako herrialde batean, zeinetan jende gutxik du tximinia, nola azaldu zure liburuaren arrakasta? Nik uste jendeak tximini ezateko goa duelako, izan duela arrakasta. Liburu honek arrakasta izan du eta divertigarriena da basoak dauden lekuetan izan duela arrakasta, baina baita ere balio praktiko txikia duen lekuetan. Adibidez, Zerbereetan, uste dut zuhaitz basati pare bat baino zaudela. Eta nire jende askok irakurri du. Baina nire ustez ez da irakurtzen liburua bere balio praktikoarengatik. Baizik eta badagolako gogo bat ezagutzeko gizakiaren magia edo botere ancestralenetakoa, hori benetan sartua du gizakiak. Tximinirik gabe, zuhaitzik gabe, ez zen existuko zibilizazioa eta haitzuloetan bizitzen jarraituko genuke, fruta janez. Beraz, uste dut barne-barnean badugula haitzuloetan bizitzen gizon hori edo gizaki hori, nahi duena jakin nola lan egiten den zurarekin. Bai, agian zure liburu eta nirea horregatik diraen arrakastatxuak hainbat herrialdetan. Askotan, ahaztu egiten zaizkigulako gauza hauek. Ahaztu egiten zaigun naturarekin dugun harremana. Orain, bizigara naturatik nola bait. Eta liburua irakurtzen duzunean konturatzen zara, zura behar dugula gauza mordo batetarako,
Ez dugu gure mundua eraiki lehenengo su horiek gabe, ez da? Eta lehenengo etxeak ere nola eraiki genituen. Eta erleekin gauze bera behar ditugu eta natura ere behar dugu bizitzarako funtsezkoak diren gauzak izateko, adibidez, janaria izateko. Eta hori ahaztu egiten zaigu, sagar bakoitza lore batetik ateratzen dela, polinizatutako lore batetatik. Eta nor polinizatu zuen? Erleek. Eta hori jateko behar dugu. Eta funtsezko gauza horiek gabe, ezin gineteke hemen egon. Natura, baliabide naturala, zaintzearen garrantzia jasotzen duzu belaunaldiz belaunaldi pasatzeko. Eta zure liburuan, adibidez, Historia de las abejasen, 3 istorio ditugu, desberdinetan gertatzen diren, lehena 19. mende hasieran, urrengoa garaikidea dela esan daiteke, eta bestea 21. mendea amaitzear dagoela. 3 historietan, gurasoen eta seme alaben arteko truke edo errelebu emate hori nabarmen agertzen da. Bai, ni hasi nintzenean eleberriekin lan egiten, hasieratik nekien 3 galdera erantzun nahi nituela. Edo 3 galdera egin nahi nituela. Zergatik ari diren desagertzen orain, erleak, eta ea nola zain zitezkeen. Eta bestetik, ea nola sentituko ginatekeen, erleak galduko balira. Ohioan, Estatu Batuetan, egon ginen erle zain batekin hitz egiten. Eta galdetu genion, ea nola sentitzen zen galtzen zituenean. Eta beste galdera, nola izango litzateke mundua erlerik gabe. Eta irakurri duzuen pasarte horretan, agertzen da, ez da, eskuz polinizatu beharko genuke. Ni liburu honetan lanean ari nintzenean, pentsatu nuen ere garrantzitsuak zirela familiei buruzko istorioak, eta 3 pertsonaia nagusiak seme-alabak dituzten pertsonaiak dira. Eta denek nahi dute haien seme-alabentzako onena, baina ez dakite beti zer den onena. Eta nik horretan asko pentsatu nuen, nik 3 seme-alaba ditut, neronek, eta ikusten dut oso zaila dela guraso izatea. Ez dut horrelako maitasun fuerterik sentitu inoiz, eta zaila da jakitea zer den onena zure seme-alabentzat, norberarentzat onena zer den jakitea ere zaila delako, eta gero ahaztu egiten zaizu gainera, zure seme-alabak ez direla zu. Beraz, liburuak ere horri buruz hitz egiten du. Eta sortuz joan zen istorioak berak erakutsi zizkidan gauza hauek etzen, aldez aurretik pentsatuta nuen zerbait. Eta agian gai hori erleen historia baino garrantzitsuagoa da liburuan bertan, ez da? Badago gizon bat, oso kezkatuta dagoena ikerketarekin, ikerketari dedikatzen dio bere bizitza, eta berak esaten du nik erlamandoek bezala, ikerketa alde batera utzi dut, eta birsortzeari ekin diot. Garrantzitsuagoa zen hori, ez da, birsortzea, eta bizitza berriak sortzea, eta ez hainbeste ikertzea. Hemen dora gutxi irakurri dugun bigarren liburuan, Los 16 árboles del Somne liburuan, lantzen da ere, belaunaldien txanda edo errelebo hori. Eta bertan ere agertzen da gure arbasoekin lotzen gaituen lerro horrekiko ardura. Ez da? Bai, eleberri hau, Los 16 árboles del Somne, izenakoa,
bada artisautzako gaitasun horiei buruzkoa, zurari buruzko liburuan deskribatzen ditut, baina hemen modu guztiz desberdin batean agertzen dira. Hemen ikusten dugu gauza batzuk biziraun egiten gaituztela, gu desagertuta ere, eta zuaitzak hemen zerbait instrumentala dira. Belaunaldiz belaunaldi pasatzen den zerbait baldin badago, da guk egiten ditugun gauzak, sormena erabiltzean sortzen ditugunak, gure abileziaren arabera. Eta hori kultura guztietan gertatzen da, eta zurarekin eginda kultura guztietan. Eta uste dut zurarekin egiten dena artisautza dela edonon aurki dezakegun gauzarik ederrena. Liburu honetan, familia baten istorioa kontatzen da, 3 belaunaldi agertzen dira, eleberrian. Eta beti badago misterioa den ari hori. Pentsaratzen dizuna zer gertatu zen aurreko belaunaldian, beraz, liburuak aurrera egina ahala, ikusten duzu gehiago sakondu behar duzula aitonaren belaunaldian edo gerra garaira joan behar duzula. Eta horrek guztiak ekartzen ditu zurez egindako elementuak, zurez egindako objektuak. Eta uste dut horren parte batek zerikusia duela nik aitonarekin nuen harremanarekin, aitonak ere zura lantzen zuen eta geratu zitzaidan nahi izan zen berak egiten zituen gauzak. Eta askotan gertatzen da, ezta? Zuk ideia bat duzu, zure familiak idea bati buruz, idealizatu egiten duzu. Eta askotan ez dator bat errealitatearekin, eta pertsona horren iraganean sakontzean askotan gauza desatseginak aurkitzen ditugu. Eta bada nolabait familiaren legatuari buruzko liburu bat, eta baita ere belaunaldiz belaunaldi pasa daitekeen ontasunaren edo gaiztotasunaren liburu bat. Betiereko pekatuaren belaunaldiz belaunaldiko pasatze hori, ezta? Askotan sentitzen dugu aurreko belaunaldiak egin ez duena, belaunaldi honek egin behar duela, ezta? Eta Maiak dio, hori izan daitekeela gai norbegiar bat, ezta? Erleen liburuan ere horri buruz hitz egiten duelako. Nire ustez gaur egun gure gizartean ez diogu hainbesterainoko arreta eskaintzen horri, eta ikusten baditugu jendeak zituen gaitasunak eta trebeziak lan egiten zutenean landa ingurunean, baserrietan. Ikusten dugu nola belaunaldiz belaunaldi pasa behar ziren, ogi bide horiek bizirauteko pasa behar ziren eta ikasi egin behar zen. Nola kudeatu basoak, ikasi egin bezar usailak, nola kudeatu erleak, nola kudeatu. Eta hori egiten denean, belaunaldi pare batetan sekulako jakintza biltzen da. Gaur egun, aldiz oso espezialistak gara, eta uste dut denok bulkada horri jarraitzen diogula, ezta? Oinarrizko gauza horiek egiteko gogoa batzuei pizten zaie, ezta? Nik liburu irakurrita esaten daizu, nik agian erlezaina ezan nahi dut, ezta? Oso instrumentala da liburua, eta agian nik jakin nahiko dut erleak ezten. Bai, agian naturak egiten digu ohar bat, ez? Eta ziurgabetasuna dugu etorkizunean. Eta bitxia da iriganerako begirada hori lotzea sustrai batzuekin, hemen batzuk dira, Norvegian beste batzuk dira, baina badago jakin hori, ez da? Nolako ziren gauzak gu ona etorri aurretik edo gu hemen egon aurretik. Badirudi orain badela une egokia, ez da, hori egiteko agian aurrekoek ez dute egin eta. Eta gutun zurian letren nazioarteko jaialdi honetan, aurten hain zuzen ere naturara itzultze horri buruz hitz egiten da, ez da? Eta egon dira naturara bakarrik itzuli diren horiek. Ezakit guk ere antzeko zerbait egin beharko genukeen
lehen bazegoen zerbitzu militarra, inork egin nahi ez zuena, agian proposatu behar genuke horrelako zerbait, baina naturan denbora pasatzeko, ez da? Agian natura pixka bat ulertzeko. Uste dut ideia bikaina dela bota duzuna. Bai, izugarri gustatuko litzaidake. Eta gustatuko litzaidake nire semalabek hori egitea, ez da? Urtebete pasatzea, naturan, zerbitzu militarrarekin egiten zen bezala, baina naturan. Ez dakitea gustatuko litzaideken. Zenbat eta gehiago aztertu, zenbat eta gehiago hausnartu, bistakoagoa da. Ni hasi nintzenean nire liburuan lanean, pentsatzen nuen liburu bakarra izango zela, baina gero, historiore guztiak sortuz joan ziren, eta ikusi nuen zerbait askoz ere handiagoa zegoela. Izan ere, orain 4 liburu idazten ari naiz. Hau lehenengo liburua da, 4tik kuatrilogia bat da. Nik gero eta gehiago ikasi nahi nuela ikusi nuen. Hasi nintzenean. Eta Norvegian esaten dugu, erretzen duenari buruz. Idazten dela ez du zer ikusi dizurarekin, baina zerbaitek benetan barruan erretzen badizu eta horri buruz soili pentsatzen baduzu, horri buruz idatzi behar da. Eta klima bada gai handia, gai potoloa gaur egun. Bada gaur egun gainditu behar dugun arazo nagusia, elkarrekin gainditu beharrekoa gainera planeta aldaketak gertatzen ari dira. Eta horrek erretzen ninduen barrutik, hortik sortu ziren historia hauek. Nire bigarren liburua urari buruzkoa da eta ur faltari buruzkoa, Norvegian argitaratu berri da. Eta orain animaliei buruzko liburu bat idazten ari naiz, desagertzeko bidean dauden espeziei buruz, eta jarraitzen du naturarekin, eta zuk ere ez da, Lars? Zuk ere idazten duzu, barruan erretzen dizun zerbaiti buruz, ez da? Bai, nik ere berriak idazten jarraitzen dut. Eta pentsatzen egon naiz, ez da? Jaialdi honen izenburuaren inguruan, naturara itzultzea utopia literario haute, bai, utopia bada, ez da? Baina liburuek zerbait egin dezakete, liburuek berriro naturara ekar gaitzakete. Ez guztiz, baina bai egin batean. Beraz, uste dut badagoela alde bat. Jendeak bere patatak adibidez azten dituenean, edo bere untxiak ezten dituenean, bere zura mozten duenean, uste dut beste mota bateko jakintza duela eta horrek eraldatu egiten zaituela. Zuk 100 pertsona hartzen badituzu. Eta horietako batek parte hartze txiki bat badu naturan, orduan, lortuko dituzu 100 pertsona natura zaintzeko kezkat dutenak. Eta ezagutza hori partekatu gali izango dute. Oso ongi dago, lehen soilik nekazariek izaten zuten jakintza hori, ezta? Eta gazte nintzela, Robinson Crusoek asko mugitu ninduen, eta Sinbadek ere, uarte sekretuen bila liburuak. Bazen nolabait, zibilizazioa berrera ikitzea bezala, ez? Gaia. Eta hori erakargarria izan da mundu osoan zehar. Gaur egun naturara itzultzearen gai horrek berriro ere garrantzia du eta horrek bultzatzen gaitu ere gizartearen alderik onenak ateratzera. Ez gara hitz egiten aitzuloetara itzultzeaz, baizik eta gizarte hobe bat eraikitzeko naturara itzultzeaz. Uste dut hori zela Robinson Crusoeren amets handia. Esan duzu, adin jakin batean, gizonak batez ere, zura mozteko espezialista aditu edo iaia maniatiko bihurtzen direla, ezta? Horrek hile zuriekin zerikusia duen prozesua da, adin jakin batetara heldu behar da, naturaren garrantziaz konturatzeko. Tira, begira nik nola dudan hilea, ez da? Nik lehen hile beltza nuen, iluna.
liburu hori idatzi aurretik, eta orain baditut hile urdinak. Interesgarria da. Bitxia da. Nik ikastetxean bilera bat eduki nuen, eta 30 urte nituela inorketzuen hitz egiten zura mozteari buruz, 10 urte geroago denek hitz egiten genuen horri buruz. Seme alabak genituenean denek hitz egiten genuen zura mozteari buruz. Eta uste dut hori sortzen dela familia bat duzunean. Behar hori sortzen da zaintzeko gogo hori pizten denean, zerbait praktiko eginez familia zaindu nahi duzu. Eta zuraren adina, 32-35 urtetik aurrera garatzen hasten da eta hil arte mantentzen da. Eta norvegiar askok badituzte horrelako zurpiloak, sortzen dituzte hain zurpilo handiak, hil eta gero oraindik zur hori geratzen dela. Norvegiarrak ez dira italiarrak bezala, ez dira oso komunikatiboak. Italiarrek sekulako loreak erabilditzakete hitz egiteko, baina norvegiarrek ez zura erabiltzen dugu hitz egiteko, ez da? Praktikoak, gara. Uki daiteken zerbait egiten dugu, erabil daiteken zerbait. Horrela erakusten dugu maitasuna gure maiteei. Baina gizarte modernoan hori gutxietsi egiten da. Baliotxe egiten da agian Facebookeko mezu bat, ez da? Urte hurrenerako. Garrantzitsuagoa da Facebooken urte hurreneko bideo horietako bat, edo jendeak aurrez aurre esatea? Maiak esan dio, tira, agian exageratzen ari dela. Bai, agian bai, baina aro digital honetan, badirudi mezu ofizialak igorri behar ditugula. Eta ez hainbeste benetan erakutsi maitasun hori. Zergatik erleak? Zergatik erleak eta ez beste animalia bat. It actually all started with Esan dudan bezala, dena hasi zen ikusi nuen dokumental batekin. Dokumental horri buruz 2007an hitz egiten hasi ziren Estatu Batuetan, erlauntz guztietatik erleak desagertzen hasi zirenean. Inork ez zekien zer gertatzen zen, desagertu egiten ziren. Eta oraindik gertatzen da. Eta ez dakizkigu arrazoiak, ez ditugu arrazoi guztiak ezagutzen oraindik. Eta kolonien beherakada, edo gainbehera, izena duen fenomeno hori niri oso interesgarria iruditzen zait. Eta horrexegatik dago, pertsonai hauek dituen liburu hau, benetan horri buruz idazteko gogoa piztu zitzaidalako. Eta uste dut gaiarekiko txundimen hori sortu zela, nik ez nielako ordura arte erreparatu erlei edo intsektuei, beti pentsatzen nuen, ingurumenean dauden arazoetan, klima aldaketan, pentsatzen nuen, baina iruditzen zitzaidan zerbait makroa zela, nigandik urruntzegoen zerbait. Eta gero hasi nintzen konturatzen nire lorategian ere gertatzen dela, erleek erakusten digute, planeta ongi tratatzen ez badugu, desagertu egiten direla. Eta horrek erakusten digu planeta hobeki tratatu behar dugula. Eta hor dituzu zure lorategian, zerbait egin dezakezu beraz. Gugandik oso gertu gertatzen ari delako. Erlauntzak izan ditzakegu, loreak, erlei gustatzen zaizkien loreak. Eta horrek ere baikortasun puntu bat eman zidan zerbait egin zezakeela sentitzen nuelako. Niretzat benetan liluragarria zen erlauntz barruko bizitza, zerbait magikoa da. Nola dantza egiten duten, elkarren artean komunikatzeko, hori magikoa iruditu zitzaidan. Baita ere,
erregina zoragarria iruditzen zait, denen ama da. Denen ama. Eta baita ere badela gizarte bat zinetan gizonek ez dute ez erresan askorik, hori ere ongi dago, ez da? Erabiltzea erlamandoen gaia eleberrietan oso ongi dago. Askok irakurtzen dute nire liburua eta pentsatzen dute badagoela nolabiteko mezu feminista, baina tira, nik hori irakurleari guzten diot. Asko irakurri behar izan zenuen, ez da? Dokumentatu behar izan zinen. Gauza bera egiten duzu liburu guztiekin? Lau liburu hauekin gauza bera egin behar izan duzu? Nik ez nekien ezer erlei buruz, liburu jazten hasi nintzenean. Beraz, bai, ikerketa lan handia egin nuen, dokumentatu nintzen, adituekin hitz egin nuen, aurkitzen nituen dokumental guztiak ikusi nituen, liburu guztiak irakurtzen nituen, denbora asko pasa nuen ere erlezainekin, jantzi zuri horrekin, saietzen nintzen aiei laguntzen, alnuen neurrian. Eta oraindik ez dut uste aditua naizenik, baina bai badakit lehenekiena, baina askoz ere gehiago. Baina zuk esan duzun bezala, lau liburu hauetan, kuatrilogia honetan, liburu guztiek eskatzen dute ikerketa lan handia, urari buruzkoak, adibidez, ozeanoari buruz, hitz egiten du ere belauntzian ibiltzeari buruz, eta nik asko dakit horri buruz, 17 urte nituela, urte oso bat eman nuen eskola ontzi batean, urte betez bizi izan nintzen ontzi batean. Beraz, bigarren liburu horretarako bagaia hobeto ezagutzen nuen. Dena den, niretzat idaztea bada ere ikastea. Eta uste dut badudala barruan sekulako jakinmina duen friki bat. Jakinmin handia dut, etengaben ikastea gustatzen zait. Eta niretzat ikerketa idazkuntzaren eskutik doa, eta oso divertigarria da niretzat asko idaztea, horrek behartzen aurako asko ikertzera. Uste dut horregatik jarraitzen dudala, ezta? Naiz eta batzuetan iruditu eromena dela, hainbeste ikerketa egitea, gustatzen zait, 3. libururako Mongoliara joan behar izan dut ikertzera. Baina asko eskatzen du, baina divertigarria da. Orwellekin 1984ean egiten duen ohar horrekin agian badu nolabaiteko lotura. Berak hitz egin zuen nahi handi horri buruz, eta ez duk esan diguzu horrela jarraitzen badugu, arrisku handia dagoela eta mendea amaitu aurretik elikadura arazo handiak izango ditugula, lorerik izango ez dugulako, eta ez dugulako izango lorerik ez egoteak dakartzan elikagai guztien falta izango dugu mundu mailan dagoen ikuspegi bat da, eta benetan harrigarria da, ez da? Nik ez dut esan nahi nire liburua distopikoa denik, askok bai esaten dute distopikoa dela, baina niretzat eleberri bada. Eta nik nahiko nuke irakurleak irakurtzea nahi duen bezala. Eta irakurleak aurkitzea, berak, mezua, nik ezin diot esan irakurleari zer sentitu behar duen, baina aldi berean, gustatzen zait, jendeak hitz egitean nire liburuari buruz, eta bertan jorratzen diren gai garrantzitsuei buruz. Askok esaten diate, ez zure liburua benetan begiak ireki dizkit, beste ikuspegi bat dut orain. Eta esaten diate, ikuste ditut loraten dituen erleak, eta pentsatzen ditut lehen pentsatzen ez dituen gauzak. Eta askok galdetzen dute ere, zer egin dezaket erleengandik, zer egin dezaket klimarengatik, zer egin dezaket, eta hori hona da asko egin dezakegulako. Erleen liburuan 3 istorio daude, baina azkenean konexio bat, lotura bat dago 3 istorioen artean zure hurrengo eleberria. Ez da itzuli, oraindik,
baina Norvegian argitaratu da, duela hilabete batzuk. Zer ikusia du lehenengo eleberri honekin? Bai, 4 liburu dira, ezta? Baina niretzat bada puzzle handi bat balira bezala. Eta niretzat istorio hauek guztiak badira puzzle honen piezak. Irakur daiteke liburu askeak balira bezala, baina benetan lotuta daude, lortzen badut 4 liburuak idaztea, espero dut azkenean irakurleak ikustea zein konexio dagoen. Ni badut eskema bat aurre ikusita. Eta irakurleek ikusiko dute 4 liburuak benetan istorio beraren parte direla. Baina beldurgarria da idatzi ez dituzun liburuei buruz hitz egitea. Behatzak gurutzatuko ditut eta espero dut gai izatea. Baina badut eskema bat, dena dut pentsatuta, eta espero dut 4ak idazteko gai izatea. Zure kasuan, Lars, zein desberdinak diren zure bi liburu horiek, El libro de la madera eta Los 16 árboles del Somme? Bata bada, zurari buruzko eskuliburu bat, eta bestea Europako hainbat herritan, belaunalditan zer gertatzen den istorioa. Bai denboran, bai geografian, aldaketa asko daude, desberdintasun asko ez da bien artean. Tira, niri beti erakargarria gertatu zait eleberrietako misterioa. Ez nabile intrigako edo erailketei buruzko liburuei buruz, baina uste dut, benetan zer gertatuko den, edo beste norbaiti zer gertatu zaion ez dakigunean, badugula jakiteko nahi hori, eta hori izan da niretzat eleberria idazteko bulkadarik nagusiena. Beste 2 eleberri idatzi nituen aurretik, zurarena idatzi aurretik, baina uste dut hau dela konplexuena. Eta baita ere, iruditzen zait, badagoela bidai hori, ez da, Norvegian hasi, Frantziara pasatzen da, eta baudere 3 belaunaldi. Eta niri, liburua idazten ari nintzela, benetan deigarria gertatu zitzaidana izan zen ezinezkoa zela egotea 3 aldi horiek lotzen zituen istorio bat, 3 familiak lotzen zituen konexio bat, baina aurkitu nuen, ari bat, eta horri esker izan zen posible. Eta nik ere orduan sinetsi nuen benetan gertazitekeela horrelako zerbait. Irakurtzen ari nintzela hori deskubritu nuenean, izan zen zerbait oso potentea aldi batetik, eta baita ere bestetik oso gogobeteta sentitu nintzen. Norberarentzat, baina baita ere badago gogorra, ez da? Zenbat eta handiagoa izan ideia, izugarriagoa da, zeren eta gehiago ikertu behar duzu. Maiak dio baietz horrela dela, baina aldi berean magikoa dela, ez da? Historioak bizitza propio hartzen duela ikusten duzunean, bere evoluzio propioa duzunean, eta bapatean gertatzen direla ikusten duzunean, eta zuk ezakizula ere nondik atera den hori, noski zure burmuinetik atera da, baina hori gertatzen denean, niri iruditzen zait pelikula bat ikustea bezala dela, sortu egiten dela, eta ezakizula zer gertatuko den. Eta zuk ikusten duzu eta esaten duzu, noski horrela da. Eta iruditzen zaizu beti egon dela horri historio hori, ez da, zuk soilik idatzi egin behar zenuela. Beste gauza bitxi bat. Historia amaitzear dagoenean, edo zu egonez zareneko lekuetan kokatzen duzunean, niri gertatu izan zait, irudimenetik azaltzen denean zerbait, gero lekura joaten naizenean aurkitzen dut nik idatzitakoaren oso antzeko den istorio bat.
Los 16 árboles del Somme idatzi nuenean, noski joan nintzen Frantziako borroka eremuetara, 3 bider, eta 3. Ikusi nuen, marrazki bat, 1916koa, eta han bazegoen nik imaginatu nuen zerbait. Nik ikusi ez nuena, baina imaginatu nuena, ezte? Bazen nik liburuan deskribatu nuen lekua. Eta hori, behin baina gehiagoetan gertatu zait, ez dakit den ikerketa hor nonbait geratzen dela, garunean, gero islatu egiten dela. Baina gertatu egiten da. Nik liburu batean pertsonei bat sortu nuen, 6 bider aldatu nion izena, eta material zaharra begiratzen ari nintzela, ikusi nuen, duela 200 urte, bazegoela pertsona bat, gai antzeko erabili izan zuena, eta izena, ia berbera eman ziona pertsonaiari. Beraz, ezakit soilik irudimena den, edo baita ere baden egiten duzun ikerketa horren emaitza. Errealitatearen gauza askok bat egiten dute fikzioan. Bai, pentsa egun horbait mugitzen dituela ariak gure ordez, ezta? Zuk lehen aurrentzat idazten zenuen, ezta? Eta okerrez banago, historia de las abejas bada, denentzat, helduentzat ere, idatzi zenuen lehenengo eleberria. Desberdintasun handia da, gazteentzat idaztea, txikientzat idaztea edo denentzat idaztea, nola sentitzen duzu alde hori? Zein prekauzio hartu behar dituzu batzuentzat eta besteentzat idazteko orduan? Nik oraindik idazten dut aurrentzat, oso garrantzitsua iruditzen zait, eta uste dut gainera esanahi handia ematen diola nik egiten dudanari. Gutxi barru argitaratuko da aurrentzako beste liburu bat. Baina nik ez dut uste desberdintasun handia dagoenik. Ni saiatzen naizelako sartzen, idazten ari naizen pertsonaren buruan, pertsonaia ongi ezagutzeko. Aurrentzako liburua bada, pertsonaia normalean haur bat da. Beraz, saiatzen naiz haur baten lekuan jartzen, bere ahotsarekin eta guzti. Eta hori ondo doa gazte irakurle batekin. Helduentzat idazten dudanean aldiz, helduaren ikuspegia, ahotsa jartzen ditut. Beraz, nik ez du pentsatzen egin beste irakurlean, gehiago pentsatzen du pertsonaia. Pertsonaia da ezagutu nahi dudana, nahi dut jakin zergatik egiten duena. Eta nahi dut istorioak bere bilakaera naturala izatea, beraz niretzat ez dago alde handia. Larsek dio bere ikuspegia teknikoagoa dela. Alde emozionala, eta liburuaren mekanismoa bereitzen ditut. Nik irakurtzen dudanean, gustatzen zait autoaren motorra ikustea, ezta? Gustatzen zait ikustea zer den mekanismoa, sorreraren mekanismoa, eta zer den alderdi emozionala. Baina tira, agian hori izan daiteke artisauaren deformazioa, ezta? Denbora asko zerbait egiten duzurean, pixka kaltetuta geratzen zarelako, ezta? Baiak dio, beraretza pertsonaia eta historiak gauza bera direla, lotuta daudela. Eta normalean, istorioek izaten duten bilakaera pertsonaien erabakien araberakoak izaten da. Bai, horrela da, baina hori gertatzen da nik mekanismo asko landu eta gero, bai noski badago ere artisautza lan handia idazketa lan horretan. Gidoiak ere idazten ditut, jarraitzen dut telebistarako gidoiak idazten, filmetarako, eta hor badaude jarraitu beharreko arauak, ez? Batez ere Hollywoodentzat idazten baduzu.
11 minuturo zerbait gertatu behar da, hori da arauetako bat. Eta niri iruditzen zait, baditu ala erabiltzen dituan tresna horiek, baina iruditzen zait automatikoki erabiltzen ditu ala idazten ari naizenean. Eta agian horregatik pentsatzen dute, irakurle askok bai zure liburuak bai nireak badirela part of it as well. Really? etengabean irakurri behar diren liburu horietakoak, utzi ezin ditzakezun horietakoak, ezta? Orrialde guztietan drama egon beharko baritz bezala. Bai, eta honeko gora ekartzen dit ere lehen zegoen tradizio oral hori, ezta? Ahozko tradizio hori. Lehen, istorio bat kontatzen zenean, sutondoan istorioa aldatu egiten zen. Eta narratzaileek aldatu egiten zituzten istorioa. Jendea lokartzen ari bazen istorioa aldatu egiten zuten. Beraz, iruditzen zait egiten zutela etengabeko ahalegin bat historia hobetzeko. Eta adibidez, itun zaharrean historiak oso konprimituta daude. Gauza gertatzen dira etengabean, ez 11 minuturo, ezta? Beraz, uste dute idazteko prozesua ere badela historia birkontatzeko prozesua. Eta batzutan nik nire burua entzuten dudanean, ikusten dut zer utzi duan alde batera, eta batzutan historia oso potentea da. Baina batzutan, esate duzu, hau alde batera utzi behar dut, kontatzen funtzionatzen du, baina idaztean ez, horretan ere pentsatu behar da. Bai, guk pentsatu dugu eta hitz egin dugu horretaz, ez? Idazteko prozesuak eta biok gara berridazleak, asko berridazten dugu. Eta niretzat badago idaztea eta berridaztea. Nik 8-9 zirriborro egiten ditut, Larsek dio 5-6 egiten dituela. Bai, lan gogorra da. Behin irakurri nuen Hemingwayek, 22 bider idatzi zuela bere eleberrietako bat, eta nik esan nuen tira, agian nik bere lanak idazteko alegina egin izango banu 40 bider. Berregingo nituzke, jakinda Hemingway izango nintzela eta denek irakurriko zituzela nire eleberriak. Guk benetan jakingo bagenu zeintzuk izango diren gure irakurleak eta Hemingwayen Agur Armei bezalako zerbait idazten baduzu, agian beste modu batera hartuko duzu, ezta? Baina ez dago jakiterik zer izango den liburu baten etorkizuna. Zure lanak gidoilari izan zara, baina biok, bio liburuak eraman dituzte pantailetara, ezakizuek izan zareten horren protagonista? Nire bi liburu egingo dituzte film, bat aurrentzat da, eta bestea gazteentzat eta helduentzat. Eta gero, liburuetako historia, produzitzaile askok erosi nahi dituzte eskubideak, baina ni lasai hartzen ari naiz egia esan. Zinemaren industria, telebistarenak, bilera asko eskatzen dituelako, dena mantxo doa, eta nik norabit esatearren, seguru jakin nahi dut, zeren egokiarekin ezkontzen aitzela, hau da, zer sinatzen dudan, kontratu egokia sinatzen dudala, eta benetan handia izatea egiten dena. Nik liburuan amaitzen duanetik, alfombra gorria zanpatzen dela arte, denbora asko pasatzen delako, eta inoiz ezagolako jakiteri zer gertatuko den. Hala ere, espero dut inoiz, La historia de las abejas, edo kuatrilogia hori telebista batean, serie bezala agertzea, edo filme baten agertzea. Serie bezala ono izango litzateke. Lars, zu ere ari zara filme batean lanean, ez da? Baina nik ere kontratu asko sinatu ditut eta gero askotan ez da ezer egiten, baina horrela da.
Nik ez ditut gidoiak idazten, nik neuk ez ditut idazten, baina gidoilariari ematen diot askatasuna nire materialarekin lan egiteko. Nik badakit, guk berri idazten dugun bezala, historio bat hainbat modutara konta daitekeela. Eta iruditzen zait eleberri bakoitzak badituela kontatzeko 3-4 modu, eta denak izango lirateke onak, sekuentzia alda daiteke, nola egiten duen aurrera eta atzera, denboran, adibidez. Eta niri gustatzen zaidana da kronologikoki imaginatzea liburu bat. Zer gertatzen da, gertakizun guztiak hartzen badituzu eta denbora linea bakarra jartzen badituzu. Hori egiten dudanean, normalean da film bat izaten duelako burua, baina nik ez dut gidoia egiten nik neuk. Gustatzen zait gidoilariek hitz egitea. Eta haiekin lan egitea. Divertigarria da Lareun Orrialdeko liburu batean, idazleentzat badago beste liburu bat, eta 700 orriko bat, eta gero 2000ko bat, ez da, kanpoan utzi duzun guztia bertan dagoelako. Beraz, divertigarria da hitz egitea gidoilariekin, eukitzapen lan hori egin behar dutenean, bada telebista saioetan bezala ez da, galderak egiten dizkizute, eta zoak izkizu erantzun guztia, galderak ere zero horrek idatze dituzulako. Batzuetan esaten dizute, duela 20 urte berarekin ezkondu behar zen, eta esaten duzu, haizu, liburuan idatzi dut, eta badakit zer gertatuko den. Guk askoz gehiago dakigu pertsonaien unibertsoari buruz, liburuan agertzen dena, baina askoz gehiago, beraz nahi duzuna galde dezakezue. Niri txundigarria iruditzen zait nola gero irakurleek irakurtzen dutenean haien istorioak egiten dituzten buruan. Liburua papera dira, papera eta tinta besterik ez. Eta badaude eleberri baten hainbeste bertsio, edo badago irakurle adina bertsio. Pertsona bakoitzak zerbait desberdina irakurtzen du eleberri baten, eta hori zoragarria da. Niri irakurle batzuk, gerturatzen zaizkit eta galderak egiten dizkidate. Eta esaten daizu, eta hori nondik atera duzu. Eta da, bereik imaginatu duten zerbait, nire eleberria irakurrita. Eta hori izugarri gustatzen zait, historiak badolako bere bizitza propioa. 8 eta erdi dira, eta agian egokia litzateke galderen txanda bat zabaltzea. Denek elkarrizketa honetan parte hartu ahal izan dezaten, denok hitz egin dezagun, baditugu mikrofonoak, eta norbaitek iruzkinen bat, galderaren bat egin nahi badu, Maia Lunderentzat, Lars Mitinientzat, hau izan daiteke momentu egokia gero irakurlearen txokora joan aurretik. Orain bada, galderaren bat edo egiteko unea. No sé si alguien quiere... Ez dakit inork mikrofonoa nahi duen, inork zerbait galdetu nahi duen. Bai, atzean badirudi norbaitek esku altxa duela. Hola a los tres. Kaixo Iruroi. Larsi galdetu nahi diot iruditu zait, Los 16 Arbolesen, agertzen diren emakume guztiak zai daudela, eleberri osoan zehar. Zain daude. Hasieratik pentsatzen nuen emakume frantsesa, norvegiarra, eskozesak protagonistari itxaron behar ziotela. Hasieratik pentsatu zenuen, zain egon behar zirela. It's like Solveig. Yeah, I think one of the strongest things in the book is that Liburuaren gauzari potentenetakoa da
iraganeko emakumeak bizi direla haien semeak ikusteko. Eta hori ikusi egiten da emakumeen belaunaldi desberdinetasunean. Niretzat emakumeak dira fuerteak direnak, gizonak dira beti zalantzan daudenak, eta gizonak dira ere haien bizitzekin zer egin ezakitenak. Beraz, niretzat liburuaren onena da aurre egiten dutenean, utzi egiten zaienean, gizonak benetan zalantza asko dituztelako. Eta uste dut une izugarrienetako bat dela, emakume hori zai egotea, gizonak txera azaldu arte. Eta hori ezain inoiz gertatzen. Hori da gogorrena. Baina honek ez du zerikusia nik feminismoa ikusten dudan erarekin, edo gizon eta emakumeen aurkako talka batekin. Da gehiago nola kontatzen den kontakizuna, hala ere eskertzen dut zuk esanakoa. Sí, tenemos aquí en primera fila otra llamada. Sí, muchas gracias por la conversación. A la señora Lunde... Mila esker elkarrizketarengatik. Lunde andereñoari esaniko nioke, berak erleen arazoa konpontzeko egin duen ekarpenari buruz, nik libura amaitu bezain pronto, Greenpeaceen kanpaina sinatu nuen. Beraz zainago, ea hitz egiten duzun urari buruz, plastikoei buruz, itsasoan eta artikoari buruz, zerbait egin dezadan. Lars Meeting jaunari, Los 16 árboles del Somme liburuan, iruditu zait batetik, Northamptonekin zerikusi handia duzula, Norvegian gertatzen den zati horrek gogoratzen dit la bendición de la tierra. Baina gai batek asko kezkatu nau, eta da, Einarrek eraztunak jartzen dizkienean, urkiei, haien hazkunde naturala eraldatzeko, saiatzeko zuntzen lineak aldatzen, garestiagoak izan daitezen, edo baliagarriagoak izan daitezen. Gero, urritz horiek sekulako balioa izan dezaketenean. Atzo, Stefano Mankusok aipatu zuen zuaitzen tratu txarra, ez da? Eta hori ekarri zidan gogora, ez? Baita ere, gustatu zait norvegiar literaturan ikusten den zerbait, eta da mundu gerra beti daudela, beti agertzen direla, zuk sartzen dituzu, lehenengo eta bigarren mundu gerraren ondorioak bian haien bitartez. Hori asko gustatzen zait. Nik mila esker esan nahi dizut, mila esker jakinarazteagatik zuri eragin dizula ekintza hori egitea. Nik gai honetan lan egiten jarraitzen dut, hurrengo eleberrian, Alemanian, Blue izena duen liburu hau. Liburu honek ekarpen handia egin dio argitaletxearen bitartez ur proiektu bati Nepalen. Beraz, niri zoragarri eruditzen zait ikusten nola nik nire etxeko bulegoan bakarrik idatzi dituen eleberriak mundura ateratzen diren eta nola benetan alde bat egiten duten, diferentzia bat eragiten duten. Espero dut gauza gehiago gertatzea, horrelako gauza gehiago, jendeak gauzak egin ditzala planeta salbatzeko. Baita ere hitz egin duzu bigarren mundu gerraz eta eragin handia izan du. Asko hitz egiten da oraindik bigarren mundu gerrari buruz Norvegian. Nik hitz egin nuen aurrentzako liburu bat, bigarren mundu gerrari buruzkoa eta etengabean sortzen da, istorioetan. Eta uste dut, Larsek dio, familia guztietan dagoela lehenengo eta bigarren mundu gerrako istorioen bilduma moduko bat. Denei gertatu zitzaien zerbait eta istorio horiek kontatu egiten dira.
ama jaio zen baserrian, oraindik ere kontatzen dira istorioak. Eta ez dira zertan izan gerrako istorioak edo istorio bortitzak. Adibidez, nire aitona, Britaniarrekin zegoen erresistentzian, bombardaketetan, eta baina ez dikute hori kontatzen. Egiten dena da pixka bat, mantendu gerrako istorio horiek, gerrako bizipen horiek. Gure herrialdea etzelako benetan suntsitu, etzen Frantzian gertatu zen sarraskia gertatu. Eta pixka bat urrutzen zarenean horretaz, izugarritasun horretaz, eta zoitzei buruz hitz egiten duzunean, en los 16 árboles, liburuan, badago atal bat zeinetan deskribatu egiten diren burdinezko eraztun horiek, mugatzeko jartzen diren horiek. Eta nola horrek aldatzen dion itxura zuaitzari. Fleinbertsi esaten diogu oiei norbegeraz, badira sugarren antzeko formak. Eta horrek uste dut ikusarazten gaituela, edo digula, nola tratatzen dugun zuaitza bezalako izaki bizidun bat, ez da etikoa horrelako gauzak egitea, ez da? Ongi dago, zuaitzuan moztea eta erabiltzea, baina mina egitea ez da naturala. Eta hori zuaitz gehienei gertatzen zaie liburuan. Denek dute bizitza oso gogorra. Eta bizitza gogorrena izan dutenak dira gero marrazkiak eta diseinu ederrenak izateko evoluzio hartzen dutenak. Zerbaitegatik tratatzen zaie gaizki gazteak direnean, ez da, gero bizitza luzeago dute ezaketu beste inork hitza hartu nahi duen, baina bitartean galdetu nahiko nizuke. Zein da gehien gustatzen zaizun zuaitza? Asko gustatzen zaizkit, Ingalaterrako zuaitzak bakarrik usten dituztea zen eta Norvegian oso lanpetuta gaude haiek erabiltzen eta mozten. Bai, nik Maia Lunderentzat galdera bat dut. Zergatik ez zaizu gustatzen zure eleberria eleberri distopiko bezala ulertzea azken batean ez du zertan katastrofei buruzkoa izan. Hitz egin daiteke hondamendi naturalei buruz, soilik gerrei buruz. Niri ongi iruditzen zait, ez da distopia tipiko bat, baina ongi iruditzen zait. Ni liburua idaztera hasi nintzenean ez zitzean iruditu zientzia fikziozko eleberria zenik edo liburu distopiko bat, ez da gutxiago ere. Eta nik gehiago pentsatzen nuen ama eta semean. Amari semeak entzen diote, eta orduan ama bilatzen saiatzen da, hori da istorio nagusia. Eta nik idazten ari nintzenean, banuen semearen adin berbereko seme bat. Eta orduan asko pentsatzen nuen harreman horretan. Eta gehiago interesatzen zitzaidan hori historia distopikoa ote zen, edo ez ote zen jakitea baino. Niri ez zitzaidan iruditzen normala horrelako etiketa bat erabiltzea, horrek historia mugatu egiten duelako, historia etorkizunari buruzkoa da, baina bada ere bere seme galtzen duen ama bati buruzko historioa. Bada oso zirraragarria, oso pertsonala, ez da? Zentzua du esan dizudanak? Si no tenemos más intervenciones, yo creo que vamos a ir terminando. Ongi, uste dute amaitzen hasiko garela. Esan nahi dizuet gaur benetan bi idazle itzel izan dituguela. Norvegian Maia Lunde da benetan tope-topeko idazle bat.
biak idazle itzelak dira, agian berandu ezagutu ditugu, azken eleberri hauengatik, baina benetan Lars Mitty, Maia Lunde badira Norvegiako idazlerik bikainenetarikoak, eta sekulako zortea izan da gurekin izatea hemen Bilbon, Gutun Zurian, azkeneko galdera bat Larsi. Aizkolariak ezagutzen dituzu, badakizu zer diren? Bai, posta elektronikoz egon naiz haiekin komunikatzen. Eta telefonoz ere hitz egin dut haietako batzuekin. Eta benetan ulertzen dut zer nolako lilura duzuen hemen. Haiekin hitz egiten denean maila berean hitz egin dezakeen. Eta pertsona bat, zuhaitz bat eta aizkora bat lotzen badituzu zibilizazioa abiarazi zituzten 3 elementuak. Eta benetan konbertsazio elkarrizketa oso interesgarriak izan ditudala aizkolariekin. Bihar, Asier Larretxe aizkolariak Bernardo Atxaga eta Karmele Jaiok jarraituko dute. Orain irakurlearen txokoan egoteko tartetxo bat izango dugu, eta gehiago gerturatu ahal izango gara idazle zoragarri hauengana. Muchas gracias por estar aquí con nosotros.